Uxoa Zumeta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik, Zenbateko lan egin duen aitak, Zenbateko lan egin duen aitak, eta hori zuk ere inork baino beto dakizu, haren lekukoa ere hartuta, hortxe aritzen zaretelako, ezta, Zumeta Arte Estudioan, horren gainean ere ariko gara gaur, baina esan dizuegu, batez ere, Usurbilera begira jarri behar dugula, eta bertako alkatea ere, Agurtzane Solabarrieta hementxe daukagu, Agurtzane, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Hortxe, izan dugu, ari zaretela orain ospakizunak prestatzen. Ze aurten, 50 urte betetzen dira, Usurbilgo postalik politenetakoa sortu zela, esateran joan Agurtzan, ez duk izango didazu, postal polit asko dituela Usurbilek bestela ere, baina murala bada iaia herriaren ikur ere bai, ez? Bueno, badu dira, esango nuke murala, Zumetaren murala edo horma irudi hori, Usurbilen ikur ikonikonetariko badala, eta gure herriaren erakusleio nagusietako badela. Eta 50 urte bete diren honetan, ez genuen nahi urte hurren hori oharkabean pasatzerik. Eta horrekoan aurkezpenea esan genuen bezala, nik ere balioan jarri nahiet, 1972ko urrian egindako udalbatza hartan, orduko udalbatzak hartutako erabakiaz. Frankismoaren urterik gordinenetan, euskal artearen, euskal kulturaren alde, halako pustu bat egitea, ez bai da edonolako erabaki bat, eta hori ere uste aintzat hartu behar. Azpimarratzekoa dela, ez? Eta aste honetan bertan Ismael Manterolari berrian ere alaxe irakurri diogu, ezta? Zailtasunak ere izango zirela garai hartan, frankismoaren aldekoek ez zuten begi honez ikusiko, eta askorentzat berriz ez jakintasunetik ere harridura, ez? Zer doaz orain hor arresi hortan, paleta hortan egitera, ez, Uxoa? Bai, eta behin eginda ere, bueno, orain oso gureko da eta oso asumituta dakau, baina orain da 50 urte, pustu potola zen maila askotan, plastikoki ere. Orduan, aukiko zituen aldeko eta kontrako seguro. Bai, artean askotan gertatzen den bezala, ezta? Udalak lagundu zionaren adibide bada, ez? Lokala edo utzi ziola Zumetari, eta Zumetak berak gainera labe bat erosi bigarren eskukoa, ze ordura arte zeramika kontuetan eta aritu gabekoa zan aita, Uxoa? Bai. Bueno, segurenik suertatu zen, lekua kanpokaldea delako, eta, pintura zintzun izan, erakizun zeramika egitea. Eta, udalaren babesa jasozun, eta lajuntzian Zaragozara erostea labe bat. Eta horraz izan, jota fuego. Zure aitaren lana aztertuta horrera ikusten da, badagoela ez, lehena bat eta osteko bat, alegia hori, nolabait ere ikurra momentu hori izan zela mugarria. Bai, bere pinturatik zetorren, baina egia da berak pentsatzezun bere bidea hortik joango zela, egingo zula eskultura publikoa eta zeramika egingo zula, eta bide hortan Zerdurako berarek ezkatuta zegoen pinturari erliebeatan nola eman, ahalegin horretan ari zen, eta ikusi zuen behar bada, zeramikak horretarako modua ere ematen ziola. Bai, egurrean hasita zegoen erliebea egiten, ez? Eta segurenik bide hori jarraituta, hobeto egokitzen zen teknika zeramika zen, gaina hori, esan bezala, kanpokaldekoa daleko, ez? Eta kanpokaldekoa izaterarekin gainera, badakigu, beste eguzkiak segunetan nondi jotzen dion, egunaren zein ordutakoa den, edo urteko zein sasoitan dagoen ere, itxura bat edo beste hartzezakela, ez da? Bai, beak pentsatzezun, malgutasun gehiago ukiko zula edo, baina nahiko zurruna geratu zela, ez? Baina seguruenik argi joku horrek ematen diola mugimendu bat, ez? Berak nahi adina ez, baina berak gero kontentu geratu zen, ez? Bai. Albotik pasat, esan ez, desentekoa geratu zen. Bai, gustatzen, bai. Hor gainera badira oso berezkoak diren ezaugarri batzuk, ez? Kolorearen paleta begiratuta, ez? Urdina eta marroiska dira nagusi, baina bestelako koloreak ere badaude, ez da? Bai, beak erezik landu zituen, pigmento batzuk edo esmalte batzuk puruak zianak, eta bestea daude landuta, aerografo moduko batekin, pistolakin, ez? Eta, baina bere kolorea dira nabarmena da, bai. Eta hor beti aipatu izan da, falta ote diren figuratxo batzuk edo, ez? Horra, hankamotz edo geratu ote zen, edo utxune batzuk nahita edo propio utzi ote zituen, edo bestela, Hori da ez dakiguna. Nik dakidanez transportean galdutakoak izan ziren. Baina bada beste berzio bat, nun esaten den labearre zala momentun baten eta hor galdutako piezak ziela.
Egia esan ez dakit. Argi dagoena da, balore handia duela, ze aitak egindakoetatik, ez, horrelako beste bi edo egin zituelako ere, ez, bat Pasaiako portuan, bestea Donostian, Kutxaren egoitzan, horrela neurri honetakoik ez, eta zutik geratzen diren Europan alakoak ere gutxi, handienetako hauxe. Bueno, ez dakik gustatzen mehatzu, baina bai, seguruenik bai. Eta lastima da, baina Pasaiakoa galdu zen. Hori betirako galdu da. Hori betirako galdu da, bota-bota egin zutelako, ez da? Eta ikusi dugu, asmo bat bazuela, bide hortan jarraitzeko aitak ere bai, ez? Enkarguren bat ere bazuelako norabide horretan, baina gura ere etzela behar bezala atera, eta berriz ere pinturara itzultzea erabakizuela, ez? Esperientzia horitak gero. Bai, ala izan zen. Berak, esan bezala, pentsatzezun bere buruan dijungo zela, baina azkenian izan zion aurre egin, infrastruktura gabe geratu zen, baina, bueno, horren bueltan, ez du gaur egungo Zumetarte estudioa leku berdinean eraikita da. Berak erosizun terreno bera zeramikako estudio bat eraikitzeko. Bueno, hori ere pixkat izan zen amets bat betetzea, ez? Bueno, ez da izango kasualidade hutsa hori ere, ez? Eta askotan zikloak ere itxi beharrekoak izaten direla, artelanak borobildu behar diren bezala, zikloak ere borobildu behar direla, ez? Eta deigarria egiten zaigu agurtzan, ez da, 50 urte pasagatik ere, murala egia esan egoera on xamarrean zegoela. Besteok ere, urte batzuk betetzen ditugunean, berriz izaten ditugu gure ukituak, baina esan ez da lan handia ere izango hau eraberritzekoa, ez? Bueno, ni ez naiz aditu hontan, eta beraz ezin dezaket esan murala egoera honean dagoen edo ez. Arte publiko bada, 50 urtez kalean egon den halako sorkuntzalan edo artelan bat, demoraren igarate hori nabaritze zaio, baino ez, batzuekin eta bestekin hitz egiten, ez da ondatuta, ez, egoera honean iritsi da, horrek ez du esan nahi beharretzuenik zerbait, ez, usoak askotan esaten duen bezala, zauriak baditu, eta zauri horiek osatu egin behar dira, eta justu, horixe izan da ere bai, ez, kontserbazio lanen kanpo kaldean jarri nahi izan dugun mezua, ez, beste 50 urtez edo gehiago irautean nahi badugu, guztioi dagokigula ere hori behar da bezala zaintzea ondare baden aldetik. Guk osatu denon artean zaindu. Hori da, pixka bat ere egin nahi genuen aldarrikapen bat, mezu bat, ondarearen zaintzak duen garrantziaz, eta are gehiago, kasu honetan ere gure herri identidadearen ikur parte den halako eskulan batetaz gainerari garenean, ez?